like symphonic, psychedelic, synchronicity, rock, funk, reggae, polka. Eta esango duzu ezik demontre da hau. Spotifyn aurkitu ditzakegun milaka eta milauka gauza horietako bat zen hori, baina milaka gauza ere izateko bide horretan, euskaraz izango dugu Spotify, euskaraz erabili ahal izango dugu, hain ahaltsua den mundu mailako plataforma. Bai, horixe eta badirudi, sorioneku ekimenekoek zerikusia izan dutela, abesti aurkeztu eta izugarrizko kanta polita, bere koreografia eta guzti, eta orain ja dena prestatzen ari gara ekainaren 10 mobilizaziorako. Ez alda raroa zorionik gabe, Nafarroa! Iruñera guaz, zuzenean Iruñe astitzekin hitz egiteko asmotan, zer demontre lortu du ekimonek? Aizue, Nafarrok zein lorpen aurre ikusten dituzue datorren ekaineko deialdi horri begira, ze astebetean esku bat abeste aurkeztu eta Spotify euskaraz erabiltzeko aukera urrengoa zer izango da, Iruñe? Eta ez hori bakarri, Spotifyre igoz zutela abestia eta, oie, agian horrek zerikusia izan du Spotify euskaratzarekin. Ez dakigu, hori urrengo egunetan eta asteetan eta hilabetetan ikusi beharko dugu, baina argi dagoena da, gogoratu, ekainaren 10ean, hitzordu bat daukagula Iruñean, Nafar eta Euskaldun guztiok. Ikerketan segituko dugu, indusketa lanetan, Spotifyren euskarazko jauzi kuantiko hau behintzat, zerkera induen edo norrote dagoen guzti honen atzean. Kanpainarekin zerikusi izango ote du, ezin jakin momentuz. Baina egia da, euskarak zeresana ematen segiduela, azken egunotan, kanpainaz harago, batzuk ageriko izan dira euskarafobo edota euskararekiko, Euskal Herriarekiko aurkakotasun batekin, baina aizue, gauza folkloriko festiboetaz hizketan asterakoan batzui euskara exotiko egiten zaie batzui, ezta, Iruña? Hori da, duela gutxi aurreko astean ikusi ahal izan genuen, nor, ez dugu zea esmatuko, Bertin Osborne, ekizue aurkezlea, musikaria batzuentzat, disko bandana baditu kalean, nork entzungo dituen, bueno, hori ja gaztelera zerraten den modua, pa gusto los colores. Kontua da, Canal Sur telebista katean baduela telebista programa bat, el tercer grado edo horrelako izen bat duena, eta nor joan zen ara elkarrizketatua izatera, Almudena Cid Gasteiztarra. Hala ere, Iruñe, ez da horregatu gehiago, ze ikusle erakutsiko diegu, 3. gradua deritzon telebista saio horretan Bertin Osbornek zuzentzen duena, egia esan hemen ere marka badago, zer gertatu zen saio horretan, zerbait ikus dezagun? Una cosa me encanta, una nana, ¿La nana? euskera, oh, me encanta, macho, preciosa. Pero canto bola de dragón en euskera, guazen lagunok, amets betean, dragoiaren bola bila batera. Orain badakit, nongo zuloan, dragoien atxorrik edo. Hori jauzi kuantikoa baino, zera, jauzi gimnastiko handia, ezta? Ikusi ahal izan duguna, Iruñe, aipatzen zen duena. Fantasia hutsa, hor aipatu beharra dago, ikusentzuleak sarean edo Twitterren sartzen baldin badira, topatuko dutela nire txio bat bideo hau aipatzen eta ikusiko dute nola dragoi bola aurretikan Almudena Cidek ere kantatzen duela beste abesti bat. Jakin nahi baldin baduzu ezein, sartu Twitterren eta txio herrian eta ikusiko duzu, baina joe, ea nor den kapaza dragoi bola kantatzeko eta hanka buruan jartzeko. Ez dakitzuekin, baina ni ez. Eta esango didazue, ea ez dagoen momentu hobeagorik edo modu hobeagorik Bertin Osbornek euskara entzuteko eta ez folklorismoan edo betiko doinuetan oinarrituta. Hor, gainera, azpititulatzerakoan jarri dugu, ezta, nola esaten duen, zein gogoko dituen euskal lotarako kantak mutil
zenola hitz egiten dion gainera, bere ondoko bigarren aurkezleari mutil, macho, erderaz erabilitako deitura horrekin. Elementu guztiak ditu, osagai guztiak ditu, egia esan da, argi ez da gauza bera Kanal Sur edo eta Telesur, bai? Bide ziaro ezberdinak dira, eta Iruña Astitzek bere Twitter kontuan ondo ekarri zigun bezalaxe, deigarria, Euskara erotiko festibo, akaso batzurentzako, eta batez ere fantasiaz beteriko hizkuntza hori bai, ofiziala ez, batzurentzat behintzat, ez gogoko. Baina Iruñe, ofizialtasun horri begira, dagoeneko toki batzutan, ofiziala badelako Euskara, Europatik irizpide batzuk ere etorri dira, azken egunotan albiste izan dira behintzat, besteak beste, pantalla handi txiki, legea behintzat aplikatzeko agindua, irizpidea. Hori da, badakigunez, hor badago plataforma bat, pantaiak euskaraz eta beste hainbat kolektibo ikusentzunezkoekin lotura duten euskarazko edukien inguruan lanean dabiltzala jota fuego. Eta, bueno, aurrekoan pantaiak euskarazek Twitterren jakinarazi zuenaren arabera, Europarlamentuak ikusentzunezkoen zuzentasunari buruzko txosten bat argitaratu du, eta, bueno, horretan zuzenketak egiteko aukera eman zuen, eta zuzenketa bat onartu dut, non aipatzen den ikusentzunezko zerbitzua eskaintzen den lurraldeko hizkuntza ofizial guztietan egon behar direla edukiak eskuragarri. Bai, bikoizketak eginda, azpititulatuta, audiodeskribapenak. Claro, horrek aldatzen du pilo bat joko partida edo plataformetan euskarak izango duen presentzia. Bai, euskara, katalana edo galegoa edo beste hainbeste, ez? Egia da, ohikoagoa dela katalana ikustea azpitituluetan edo audioetan, hau onurak ekarriko dio galegoari eta nola ez euskarari ere. Beraz, ikusentzulei nolabaiteko laburpen bat egitearren, bi kontzeptu nagusi, ofizialtasunaren batetik, eta bestetik ikusentzunezkoen lege propioen beharra, ezta? Ofizialtasuna bera heldulekoa delako, baina ondoren lege bat behar da guzti hori behar bezala praktikara eramateko, ondo ulertu baldin badugu. Bai, eta horretaz eta solasten ibili ziren duela aste pare bat Iruñean Euskaltzaindiak antolatu zuen nolabaiteko jardunaldian ez, ze garrantzitsua den horrelako legeak egotea ez, eta bereziki euskarazko edukia egotea, ze pixkat arago joan da eta legeaz pixkat aldenduta, bai pantaiak euskaraz kolektiboa zein mobidu kolektiboak nolabaiteko ikerketa egin dute eta bertan sareratu duten bezala streaming plataformetan euskarazko eskaintza ez da 0,0 batera iristen ere, eta adibidez alderatzen dute 1980ean, hau da, 80ko hamarkadan Euskal Herriko umen 178, hau da, dragoi bolarekin hasi zineten barra ginen, zen naiz 80koa, hor esan behar daukat. Eta, bueno, bide bat ez datorren astelenean nire urteak dira, orduan, bueno, total. Zorionak, ze asteazkenetan ikusten dugu elkar, beraz, zorionak aurretiaz, baina gogoratuko gara, sare sozialetatik Iruñe zoriontzeaz. Iruñe donola ere, gauza praktikoak ikusi ditugu sareetan. Eta aipatu duzun bezalaxe, bada legezko hutsune bat, eta beraz, enpresa, ekoizle asko eta askok ez dute inolako bete beharrik, ardurarik, euskarazko audientzia hori sustatzeko eta euskal komunitateari zerbitzu hori eskaintzeko, azken batean, guztia ere bada gauza publikoa, naiz eta enpresa pribatuek kudeatu gauza asko eta asko. Bukatzaldera, pantailak euskarazek sinadura bilketare abian jarri du, eta kasu praktiko batera etorrita, ezta? Spider-Woman ez, baina Spider-Man euskaraz ikusi ahal izateko pantaila handietan. Claro, azken finean, pantailetan ikusten ditugun, edo ikusteko aukera ditugun filmen kopurua oso urria da. Gauza bat egin, ariketa moduan, joan egunkarietara edo internetera, eta joan zuen herriko edo hiriko zinemaen karteleratara, eta zenbat eduki topatuko dugun euskaraz ez. Orduan,
horri aurre egiteko edo buelta emateko ez, ipatu duzun bezala ikine pantaiak euskarazek sinadura bilketa hori martxan jarri du ez. Behintzat Spiderman pelikula handi horrekin ez, eta ikusle potentzial handia duen pelikula edo ikusentzunezko baten aldeko apustua egiteko ez. Ederki, Iruña, astitz plazer bat, beste aste batez, beste asteazken batez hemen geurean zaitugulako, eta dagoeneko jakinaren gainean jarrita gaude gainera, bere urteguna datorren asteazkena baina lehen dela, beraz, gogoratu, Iruña zoriontzen, eta guk geuk ere hartuko dugu ardura hori. Eskerrik asko, datorren astera arte, Iruña. Berdin, datorren astera arte. Aio.